Lehenengo zeta, ez da guk nahi izango dugun moduen joan, baina, jakingo gure joko ezintan, bigarren zetien aritzi pelota asko kentutzago, eskuminaz femina asko ingo, horreurrin barandikape oso ondo erremate dugu, eta nik uste horregaz jokoa segitzen bagun, urrun algara aldu. Erkiaga eta Jabalan kontra irabaztie aurkari oso potenti dira, nik uste dut, hobeto ez da. Konfiantza handi sartugu, eta aurrengo partitara horraz konfiantzia zefun gara. Bai barandika eta bai ni urtasko gara elkarra jolastu apizun hau mailan, Ameriketan be urtasko inguzue batera, eta oso ondo ezagutzen da bai kantza barruen eta bai kanpoen, eta nik uste dut hori klabi izango gala. Imarre harineko urtien finalea aldu zen, oso mailan nien dau, eta urrutia pelotari gaztia ikusia berritzeko proan txapelketan zelako maila hona mondeuen, eta gauzak ondo ez baguzen itzen, gatxe ongo iraztien. Azkenien, igual gu baino galtzeko gitxi haudekie eta ganagaz urtengo die, así que partidu oso garrantzitsu izango da guretzat. Partiduanak topera urtengo guz, partiduanak egatza izela eta maila hona ez bagun emoten, ez ustekoak egongo dizela, así que lego tantotik amaira arte, dana mongo.